Esan beharrik ez dago, denok dakigu argazki on bat estimatzen. Baina zer da argazki on bat? Eta are garrantzitsuagoa dena, nola egin argazki digital on bat? Beno, ba, erantzuna ez da erraza. Nik hausnarketa zenbait eskainiko dizuet, erabilgarriak eta praktikoak izango zaizkizuelakoan. Lehenengo hausnarketa egiteko, ongi eginak ongi ematen du, esaldian oinarrituko naiz. Izan ere, bada argazkiak egiten ari delarik zera pentsatzen duena. Berdin dio argazkia nola atera, gero irudiak ukitzeko programarekin konpondu ahal izango baitut. Hori pentsatzea akats galanta da. Argazki kamerarekin egin behar dituzuen argazki guztiak, argazki kameraren aginteak erabiliz, mekanismo guztiak doitu ondoren egin behar dituzue. Kliska egin aurretik, argazki kamera doitu egin behar dela, alegia. Kliska egitea oso da erraza, baina baleko emaitzak lortzea ez da hain erraza. Horregatik, oso da garrantzitsua gure argazki kamera digitala ongi ezagutzea. Horretarako, argazki kamerarekin batera emango dizueten eskuliburua arretaz irakurtzea eta praktikak egitea baino modu hoberik ez dago. Eskuliburua irakurtzea beti da interesgarria, naiz eta argazki kamera baliabide gutxikoa izan. Etzazue antzi, argazki kamera digitalez ari garela eta halako argazki kamerek menuetan beti gordetzen dutela ustekaberen bat. Praktikak egiterakoan, komeni da argazkia egin dugun tokiko argia nolakoa den, nolakoak koloreak, flashik erabili dugun ala ez eta horrelako jakingarriak paperean jasotzea. Orain egingo dudan hausnarketa aurrekoaren jarraipena da, eta honela adieraziko dut. Ezertan hasi aurretik, argazkiari emango diogun erabilera erabaki behar dugu. Alegia, argazkiaren azken erabilera zein izango den? Internet, liburu baten azala, posterra handi bat eta abar. Horren arabera erabakiko dugu zenbateko bereizmenaz egin argazkia. Argazki digitalak egitea merkea denez, badirudi argazki kamera digital bat baldin badaukagu, argazkiak barra-barra ateratzea dela normalena. Baina argazkilaritza klasikoan oinarrizko arau batek dioen bezala, argazki bat egin aurretik, argazkira aldatu nahi dugunaren ideia garbi izan behar da. Eta ene iritziz, ez dago arrazoirik argazki digitalak egiteko arau hark baliorik ez duela pentsatzeko. Argazki digital onak egiteko gomendagarria da argazkilaritza klasikoaren oinarriak ezagutzea, argazkilaritza digitalari aplikatzeko ahal diren neurrian. Arteari eta arauei buruzko aspaldiko esaera errepikatzea baino ez dugu egiten behin eta berriro. Arauak ezagutzea beharrezkoa da, haien gainetik jauzi egin ahal izateko. Argazkilaritza asmatu zela 200 urte baino gehiago igaro diren arren, oraindik argazkilariak magoen parean jarri ohi ditugu. Gaur egun, argazkilaritza digitalak eskaintzen dituen aukerak direla medio, argazkilaritzaren magiak puri-purian dirau. Beraz, ez utzi aukera alferrik galtzen. Aio, adiskideak, ongi pasa.